Astelena biharamun, ezinez lertzear nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Arrastion entzule maiteok zer modu zarete abenduak 25 hontan olentzero ekarri aldizuen eiko ikatze edo. Denbora luze batean, gogoratzeko. Eta agian esango duzu, hau ez da betiko kantander, zer gertatu zaio betiko kantari, gaurkoan gure kuadriako txomini, omenaldi txikia egin nahi izan diogu, atzo ere, juerga edo bazkari polita izan bai genuen, eta gaur komeriak beste behin. Eta atzoko bazkari eta atzoko giroaren arira, notizi freskoa baditu grupeton, hauek aipatzeko, lagun fidela, utxe egiten ez duen horietakoa, gaurkoan ere hemen dugu, Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ander. Azkenengo astetako ratxa segiz, naiz aifaiatzen, azken 2-3 astek, hementxe damazkit, regularia mantentzen, da, gaurkon, atzokok eta gabon hauetako atariko jorra komentatzeko goga hondikin. Egia esan, irregulartasunaren maiota irabazia du Mikelek, Entzuleak ezin kexatu litezke, azken aldi hontan. Da, ez da. Abenduan, jugador del mes. Ezin daitezke kexatu, Euki nahiko suplente banquillo de oro. Bai, hori ere bai, armairua badu grupetok, baina behar bada Mikel, jugador del mes, abendu hontan. Bueno, ez dakit, erregularna izango ez? Gaurkoaren ostean behar bada bai, ez? Nik uste Gaurkoaren ostean... Gaina gero, azten hortarteko 10 minutuko bideo txoiek zuri horren beste gustatzen zaizkizun bideo txoiek. Bai, entzuleak gozez... Zer muzera zuten nahi da audientzia olako bideo, eta ni gusta ditu nuen, Audientzia zuzenekoen zalekoa da, ez? Espontaneidade hori eta umore puntu hori eskertzen dute. Eta zuzenekoak maite dituzte, azkenean horre egoten da saltza. Asteko 10 minutuko bideoak, entzuleak nolabait astean zehar asetzeko egina daude, baina grupetoren mamia eta funtsa zuzenekoetan argi eta garbi bai. Baina, realista izan da, zuzenekotan mugitzea egiten zifra mugitzea ere ez da... Bai, ez da erresa. Olako bideoetan, bideoak esate dute, 10 minutuko bideoak ikusterra zagok eta izateiala, baina, nik uste eske zuzenekotan muitzeiten lau ikustaldiko zifra hauek oso... Langa hori gainditzea ez da erresa, ez da makala. Ez ba. Eta sarreran komentatu bezala, atzo ere 24 izanik, ez dakit, Euskal Herriko kuadrilla guztien antzera, guk ere bazkaritxoa, eta gero, saltza izan genuen. Eta Mikelek ni baino hobeto kontatuko dizue, baina grupeton aintzalea garen, apustu berri baten sorrera ere bai behar bada. Bai, eta gaina goen gontan, aurrez asko ipatu duen txomin honek, ja benetako apustu egin du, Eta nekin gaina. Jendaurrean, grupetoko kide fidelenarekin, eta grupeton kontatzeko moduko gainera apustua... Falta zen pixkat teknika eta realizazioan, baten bat hola musika jarriko zuna esateko zeintzan apustu, txominekin apustu egingo zuna. Horni botat faltan pixkat isildu naiz, baina ez da musikaik aterako balitz. Tambor R-doble batzu behar zen dituen. Bai, Nor da... Behar bada. Ez diogu misterio handirik eman, baina ez zintzen gorde luzerako hau ikaragarrizko apustua da, horrelako bi aurkari izan da aurrez aurre eta apustuaren nondik norakoak ikusita, apustu serioa dekau, zer dago jokuan ere ikusita, diruaz edo afaria... Oain gontan bi parteek baiez nahi dute, ez da aurrekoan txomina izala xaxatzen bestea eta besteako haindik etzula ez baiezkoik ez ezkoik eman. Oain gontan nik nerone proposatu nion gainea, jakin da beha ze tipo beroagan, ez neukan inongo dudaik onartuko zula apustua, eta nire normalen apustu zalea naiz, eta, ez beha bezain beste noski, edo zein egitzala egiteko moduko apustu zalea da txomin. Eta txominek ez zuen, ez gintuen defraudatu ez, txominek amuari ozke egin eta beroan. Esan behar dago, Andorra oso, harrotuta biela azken... Atzokoan... Azken afaritik, 20 domina dintzunetik eta nik hemen onartu nunetikan,
horra izaigu esaten, bai, oi besteik etzen nuen onartu, eta gero, sekulakoak esan zen dituzten nitaz, eta ez dakize, eta hola ibiltzen da azken aldi honetan, ez dakit, emate du kuadriakokin asarre edo da, hola, denoi, Pikatu xamartuta, desafiante erakutsi beharrean, bai. Eta Bai, grupeton bai. beraretaz hitz egiten dugun aldiro, oraindik eta ez dakit xaxatuago ikusten dut. Guk, Bai, noski, eta lasai hon, zenik eharki xilduko zio, eta apustuko egunen. eta apustua apustua aipatuta, Mikel, konta iguzu zertan datzan apustuak? Atzo itxi zenuten, Kantabrikoko mailan ez, baino itzuli kanpoko mailan bai, nondik nora joango zen apustua, zer zegoen jokuan, Bai. zer proba mota izango ziren, eta konta iguzu zertan geratu zen azkenean? Bai, esan berrago, antenotario firmauta. Oidek. Bideoa dago, gainera hitzak, bueno, oso ondo hitz egiten dugu bideoan bertan. Hori ere garrantzitsua ez, bueno. Eta gauzak oso garbi gehatzeian ikustet, 2 minutuko bideoan oso garbi azaltzen da apustuak zertan datzan, baina guaintxe esplikatu. Horrez gain gaina sticker bat ere sortu dugu, argazkia ere bat esku emanez, eta... Posterra ere Leicester herriko ostatuetan ikusiko duzu, beraz? Justu bain nekin karrera intzun batek, justu baten berri eman dute baita Insta story bidez, eta poster bat egin dute, eta esaldi elegantea jartzen zen, txapel batek ezin bi buru estali. Ederra, zen poster egiteko la, Ez tek esaldi txarra. Hemendik martxora bitarte, badao. Eta apustu honetarako garrantzitsua notario aurrean ustea, ze, bueno, denodakigu alkolaren eraginpean eta festak giroko apustu eta hitz bero hauek non geratzen diren. Baina honek ematen du serio doala. Ni behintzat noski baietz, ez daukat inongo dudaik. Bai, eta ni komentzituta nago, txomina irazki dutela, txomin, oain nahiko arrotuta dabil, bai, eta nik onartzen diot, ez niokela oain bertan iraziko, baina nahi 3 hilabete ematen baizkiazu, ojo al Cristo, porque el Fénix resurge. Gaurkoan txomin bera ere apustuaren beste aldea izanik, eta esango duzu, apustuaren alde bakarra entzutea tristeadek, txomin ere luzatu diogu gonbita, grupeton izateko eta bere hitzak eta bere sentsazioak esateko, bere burua defendatu ahal izateko, batez ere, ea, etortzen zaigun. Oantxera entzun zidek? Eta, animatzen altzaigu. Neska zetorrek eta, neska eta, Mikel, ikere badakik ez, kateadek. Bai, guk esan diogu gaur ze egin behar duen. Bai, eta... Egin behar duen nik eharki esan diot. Esaneko adek eta egingo dik behar bada ez. Covideko probak eta horiek, bueno, hoi... Txominek eta zuketanik eharki ulertzen ditugu eta jazta, ez gara gehiago sartuko. Lehentasunak, lehentasun. Bai, txominek gaur utziko dugu. Hoxe. Barkatua daukagu. Bai, barkatuko. Eta, bueno, itzengo dugu aurra. Nik uste dut gainea apustuenek emango digula mamia, hemendik martxora bitarte, saio bat baino gehiago eskaintzeko, bueno, eta ez baino eskaintzen saio ere, seguro aski ia saio guztietan azalduko dela gaia, behar entzule fina, ni hemengo lokutore, bai. Baina, bueno, beraz gaurkoan apustuaren alde bat entzunal izango duzu, Mikel, eta konta iguzu pixka bat apustuak zertan datzan? Bai, eskaladako apustua da. Hortaz, eta bueno, eskalan modalidade asko daudela bai, ikusiz, inditeu 3 modalidade edo 3 apustu mix bat, ez da? Bereizi deu apustu osoa. Eta hor puntu gehiena eskuratzea bai irabaziko luke. Irudianez, bueno, empate gehatzeko aukerik ez dago. Bat izango litzake alturako bia bat ateratzea, ez dakit hori ez genuen esan arrokan edo, baina ni pentsatzen dut usabaleko bia bat izango dela. 15-20 bat metroko paretean, bia zaitxamar bat jarriko pentsatzen, eta ea zeinek ateratzen duen lehenago. Hau, sokarekin? Gutxagotan edo... Ez dakit, bihar goaz sokakin, etzi goaz sokakin eta ea zemuz moldatzearen. Bueno, horrelako... Moldatzen martxorako... Horrelako bia ditu izan da sokarekin segurunik, ez da? Bai, esperientzia handiko bakizu. Ez, egia esan, bat ere ideiek ezakau, baina, bueno, bihar detzi hasita,
margen pixka badauka ikasteko, eta bestela ere beti esan izuten apolea dago, así que... Apustuaren logistikan pixkat pentsatuta, agian hobe zuek bata besteari ez aseguratzea, ezta? Bestela kontrakoa zintzilik edukita agian lurreraino eroritzen ere ustea arrisku. Bai, ba. Beraz, hobe hirugarren pertsona bat aseguratuz jartzea. Bai, nik uste eta aseguratzaileak de total garantia izan behar dula gaina eske pixkat saboteatu dezake alde batek. Apustua esan nahi dizut, bueno, kontrarioak bia ez ateratzeko, igual gaizki aseguratuko dira nahita, eta ala alu honek etzitik egingo, edo... Behetik presioa jarri... Bai. Bakizu ni olakoa naizela, baina, bueno, Txomin ere olako tramposoa da, eta apustu mundutan, oso kompetitiboa izaten da, eta... Irabazteko denak balioik, hor zegok. Bai. Batzuntzat behintzat bai dena balio du. Beste batzuk etika hori badauko, baina... Hori ikusi beharko dugu. Alturan... Itxomin hauen zuten ahi baiz, seguru. Belarrietatik... Hori esan beharrian. Belarrietatik kea dariola egongo zaigu Txomin. Alturako parte honetan, nolabait, eskalatzeko indarra, resistentzia edo teknikaz aparte, sartzen da buruak egiten duelana ez. Zati honetan oso garrantzitsua burua. Bai, eta hemen aritua egoteak ere, izugarrizko garrantzia, nola deskantzatzen jakin, noskiz ez zera gehiagi aritu alturan, seitu nazte zara eskutarik izerdika, ez da egit, nervioso, buruak ere papera hundia, zuk esan ezun bezala, eta... Soka txapetatik pasa behar bada ere, hor komeriak izaten dira, teknika hartu, konfiantza hartu... Bai, hori bestea, hori nik ere ez daukat orain di, baina beste horre baino pixka gehixo, eta alde hortan behintzat, hortan bai, gaur gaurkoz favorito ikusten naizela. Aspektu honetan beraz, konfiantzarekin zure burua. Bai, beak ere ala ematen nau, eta nik uste ez, badaki gutxo egin pixkat, doior xamarra dela altura kontu hauetan, eta ni pixkat aritua gona behintzat, ez sokakin, bueno, sokakin aritua bai, baina bate ondo aritua bea. Baina aritua. Polean asko aritua. Bai, aritua bai, hori bai. Baina, bueno, polean erki dominatze du, ez dauka misterio gehiagirik egia esan. Baina, bueno, oso ditua nago hortan, eta bai, hortako bintzat, nik usteet oraintxe bertan hori irabaziko niokela. Gauza da, hau ere serio jartzua apustua prepatzen, beldurra hau bi astetan ere bat genitzen ez zula, así que... Bai, bate daki, igual... Usaleko sozioin beharko dik. Mikele bentsat, etziok txartelik utziko entrenatzera joateko. Hor, besteren bat bilatu beharko dik. Ni proposatu diote gaurkoan ere, asteburun juteko eta eskalatzea eta... Bai, azkenen apustua pike hongo, baina, bueno... Apustu lagunko ja, ez? Balio baita bitartean prestatzen biok elkarrekin aritzeko eta... Eta mejoratzeko, ez? Bai, hori da. Altura beraz, lehenengo proba, bigarrena? Bigarrena izango zen, bueno, beste probetakoa da trabesia. Baita ere, alturan antzekoa eskalatzeko modua batik esan genezake, ze gehiago da erresistentzia potentziaren gainetik. Baina hontan ez dago ez tezu ikeragarrizko altura hil lortzen, bulder baten barnean egin dago, eta mugimenduak ezker eskuin izaten dira, normalen. Eta ez dakit 41 paso ingurukoa esan genuen, hori oraindik zehazteke daukagu, baina gutxi era buelta hortan ibiliko da. Eta hor nik uste egongo dela saltza, oso politia izango da ikusteko, ze batek igual egingo ditu 9 paso, eta besteak 17 aurrenengoan. Baina gero 17 garrenengoan ataskatuko da, eta besteak igual 9koa lortuko du, eta azkenen 20 eta ea zeinek ateratzen duen lehenago. Horrek egia esan karga di, bai, behar bada lehenengo intentoan gehiago egiten dituenak gehiago nekatu ere, bai, eta hor gero eskumuturrak eta eskuko muskuloa nekatzen joaten dira, eta karga hori notatuko da, apustuaren hasieratik bukaerarako erresistentzia hori ere garrantzitsua, bai. Bai, nahi iruditzen zait oso politia izango gala. Ez horren beste altura, ze noski eskalatzea ja urrutiko dago, eta ez dago kontaktu hori, ez dakit, eta ez dut ikusten altura horren erakargarria, naizta baita ikusteko politia iruditzen zaian, trabesia horrek joko emango du. Eta gero hori,
hoi trabesia hoi egin da gero, gainera esan beharra daukau, hainbat aditun laguntza izango dula espero deu, eta ez badaukau, hola, aditu handiegirik ire laguntza ere izango diau pentsatzen dut, rutak eta jartzeko. Zer noski guk ezin ditugu jarri. Hortaz, hor mano inocente edo hirugarren bat beharreko deu. Bai, beharko dek. Orduko adituna. Mano inozentea ere oso inozentea agian ez dek. Hemen sobornoak eta atzetik, apustuaren herria hiri emango diat, eta horrelakoak ere izan litezke. Ezia jarri paso hau eta beste hau jarri dak, eta argi horrekin ere, Ben, irabazteko. Horrekin. Nienako lailiko, baina beste honekin, edo zer espero. Arma guztia mai gainean. Bai. Eta- Lagunala esaten du, baina. Eta hirugarren zatia, Ez, gero gaina hau esaten nahi nintzela nahi nun esan, ez zu bakarri baizik eta gero, gaur ere izan eskalatzen pixka, bueno, eskalatzen edo kontuta ere ez dakit gaurkoen gauza handia irikin deunik. Baina, onge habla, noetako, tipo jator batekin eskalatzaia berare, eta... entzulea berba da? eskalatzekotan- Seguruenik. Horregatik ez dut eman izena, bai, seguruna izango da, Nik usteet, Arrituko ninduke ez izatea. no, seguru. Bai, horregatik, batez ere horregatik. Eta, gehatu geha nola iganden juteko, eta, utxe ingo niola nik muikorri tartez, iganden eskalatza juteko, eta pixkat txomin eta neri, biok kafre xamarra garen ez, sokakin eta nola ibili erakuskaitzan pixkat, eta behai komentatzen nion apustaren ideia, eta beha ere asko gustatu zaio, eta bera ere, bolondres bezala azaldu da, rutaren bat jartza behar badegu, edo beha ere. Eskalatzen ez dakit, baina aseguratzen bintzat aditua badezu orduan. Bai, eta gero ruta jartzo dizkigu apustako, Bai, ze txarra. bai, gero aseguratu gaitzake baita, zait hor grupo de experto bat itea dukau, Komite bat, bai, gero bauzkagu ezagu. Eta juezak honek balio dik, beste honek ez te bukaerara iritsi, ez dik balio, bi eskuak elkartu behar dira azken presan, bai, komitea behar. Sobran nengo dira, Igual baten bat kualifikatu beharko, baina denak aiko honek ez di balio. Hola segurro eriko dela jendea, kuadriako ere isirik ez dira. Saltxa izango dek. Bai, izango dek. Eta trabesiako honen ostean, hirugarren zatia berriz? Bai, eta hirugarren zatia, blokea. Ze esango dizu nik hemen. Zazpi zortzi bat paso gehienez. Eta bloke bat. Bai, ala esan genuen. Hola hiru gehatzen dira, blokeko bat, trabesia bat eta altura, eta hor ikusten da zenan eskalatzaile kompletona, eta jongo zaizki barrokeri beste kaska horri. Egia... Domina ditula eta ez da, atetik sartzen gajoa. Egiari zor, gaur-gaurkoz, katerrak behintzat, txomin favorito jotzen du ez dakit. 180 horrelakoren bat txominen alde. 3 hilabete geratzen dira, baino ez dakit. Nik blokeen, ez dugu pixkat deskribatu, baino oso intentsoa, potentzia behar dezu indarra, eta hortan errex irabaziko ditera, ze asko zera ditu azken aldian, baina honekin ez ezala pentsa gajo horrek, nik orain 3 urte edo 2 urte baino nivel gehiago du, nik ez da gutxea horrik ere. Ez dakiz uste du dela, atzore daitu ginen hitzaiten, baina bueno. Ez da itzala ere. Hor, Mikel, gaurkoak, Mikel? Orain 3 urte, Baina apustua martxoan dek, Hori ere ala dek. Eta beraz, esaten zenuen, blokean urrats bat edo bi, edo maila bat edo bi gainetik ikusten dezula, alturan berriz zure burua nagusi, pixka bat izan dago esperientziagatik eta ohituago egoteatik, beraz saltxa trabesian behar bada. Bai, baina alare nik ezin naiz ni bintzat deskuidatu alturan, ze karo, nik beha blokean harrapatzea baino, errexago ikusten dut beak harrapatuko nabela aldapan, alturan. Zenoski. Aldapan ez. Esan nahi zut, beak beldurra galdu ezkero alturai, jazta, ze guaintxe bertan maiaz ni baino eskalatzaio beha. Hortaz, beldurra galtza besterik etzaio falta. Bueno, eta erresistentzia pixkatu hartza. Hoi ite badu, hoi errexago lortzen da potentzia hori, baina potentzia horretarako... Denbora beharrik. Denbora eta hitu egin behar da, baina nik uste 3 hilabetetan gertura naitekela pixkat. Baina hor gauza nik uste trabesian egon dela.
Eta apusturako noski, 3 hilabete geraturi, apustua, kondiziotan egindako apustua, denborarekin, entrenatzeko denborarekin, prestatzeko talderik osatuta, kuadrilla alduzue entrenatzeko. Gubiok. Elkarrekin. Gaurkoan jungea, kuadrillako asko eskalatzen, ez dakit fundamentandik egin deunik. Baina entrenatzeko... Txominga jo azaldu zaigu, sekulako galbanarekin, eta honek ere ez dik ezer egin. Hor, Ni ere azaldu ez banitzi gualo bez, behatzak dituen bezala. Hor, katedraren aurka joan behar dut gaurkoan puntu hontan, ze gaurkoan ere aurreko juerga ostean bezalaxe, ni ere azaldu naiz bulderrera, kontu kontari ibiltzera, nola ez. Eta gaur ere nik paretean entrenatzen edo behintzat zeozer egiten ikusi duana, Mikel izan da. Eta Txomin berriz, xerita, begiak irikita edukitzearekin nahikoa zuen, mingaina ere motel, ez dakit. Katedran favorito oraindik Txomindek, indar gehiodik, baino, ojo. Nik ikusten dut pixkat hau, eta hau esaten denen gero Txominek seguro esango dizkiala astean zehar. Baina horietan gogoratu hasiko diala. Baina nik ikusten dut pixkat hau, inurria eta txirritan ipuina bezala, udara da eta inurria hasi da lanean, negurako prestatzen, eta bitarten txirrita hortxe. Gandulkeritan. Hautsa, bai, alperraren egiten, eta egun guztia etzan da, eta hola hankazabalik. Eta azkenean negua iritsi, eta txirrita inurriaren gana laguntza eske. Egurreske. Eta nik uste Txomineko hain oso konfia duta dagoela, 3 hilabetetan ez du pentsatuko nik harrapatuko diodanik, ze orain gaur-gaurkoz beha gehiago da ni baino. Eta orduan, dabil, juerga bat, beste bat, hoxe ez da ari gehiagi entrenatzen, eta ni bitartean lanean, pixkana. Inurriarena bai, eta azkenean, hor entrenamenduaren oinarrizko ezagutza dutenak edo kirolean pixka bat ibili direnak jakingo dute, edozein kiroletan hasieran hasten zarenean progresioa askoz ere azkarragoa izaten dela, esponentziala, gero berriz, nolabait estankatu edo hau mantxotu egiten dela. Beraz, katedraren kontra oraingoan ere, esan beharra dukat, nik uste Mikelek hobetzeko askoz ere tarte handiago duela, Txomine, baina Txomin aspalditi dator eskalatzen, aspalditi dator horrelako entrenamenduak egiten, eta ez dakigu Mikelek norainoko saltoa eman dezaken 3 hilabetetan, baina Txominen saltoa iruditzen zait ez dela oso handia izango, hori, kirolak berak duen, hori. Jarreragatik edo ez dakit nola esan, kirolak beha duen ezaugarriagatik, ez? Bai, eta gaina nik ez da... orain txasen izela eskalatzen eta apusta egin dutela, eta, margena badauka 3 hilabetekoa, baina ez dakitela nundoan ere topea. Esan nahi zu, ni... Hori bestea. Eskalatzen hiblitan hau, eta ni badakit maila eman dezaketela, eta bere mailan jartzeko naizela. Eta muskuloak memoria badik, ez? Bai. Hori esaten dute? 3 urte, ia flexio bat bera ere egin gabe, seko aldutan, hola. Baina, orain ia eta terdi bani joa eskalatzen, indarra hartu dut, eta orain, aritza, eta gero ez eta gehiago hartzea. Nik uste behatzetan daukaden indarra ez nuela lehenu ditzen, Orain goztuintzat, gorputzeko erdoizarrak kendu dizkio, eta orain beso xustarrak ere osatuta, hemendik aurrerakoa gorakoa izango da, eskuek lagundu behar hori, bai? Piskat Armando nago, egoen dago piskat Armando. Bai, gabonak. Bai. Atzore janka eharrakin genitu eta gaur... Hoi proteina dek. Bai, hoi dena muskula azteko eta... Proteina dek, eta gainera aragia jandakoan kebapa jaten bada, indarra soberan. Atzoko elketako kebapa latza izan, nuen. Ez duen ikaragarria, baina horrek sustantzia badik, horrek lagunduko dik. Bai, gero hoi dena digeritzeko, burbuia batzuk, pixkat kaba, espumoso pixkat, eta... Bai, ondo etortzen da. Digestiboa, ez? Bikarbonatu pixkat. Hoi da, bikarbonatu, pentsatzen nik ere. Eta azkenean formula horrekin, gaur ikusi dena behintzat, Mikel atzoko saioaren ostean entrenatzeko prest, edo entrenatzeko kondiziotan, Txomin berriz, bankuan, buru hori zuzen eutxi ezinik. Bai, eta guain ere, neskakin, jongo zaizke indarrak, beste alderen batetik... Hori ere bentaja dek,
Eta ez da, bihar ere neskakin egun paseitekoa zen, nik uste dut ja berriz ere soka jarrita dukela. Beraz, Arnetak zion amak eta... Txominek entrenatu nahi badu behar bada, ba, neskarekin paseatzea joan ezkero, neska besotan hartuta ibili beharko dik, indar pixkatiteko. Hala inbarko du, ze uste saiatu zela gajoa neskai eskalako materiala erosiz, baina ez du lortu ematea, eta orduan nik uste tala ibili beharko dula, ez asmatu beharko dula. Edo igual ez du pentsatuko entrenatu behar denik, ze hogei domina Hori bestea. hemen errege gala ematen du, eta... Ai, jaunda jabe zegoen. Bai ba, orduan pentsatuko, ba, hemenik martxora deskansatu besterik ez dela egin behar, apuste irabazteko. Entzulek ere esango dute, haze egurra Txomini, defenditzeko aukerarik ez gajoak, baina, bueno, atzoko aukera izan dik, eman diogu, berak ez du hartu edo konpromisoak zituen, eta atzo berak eman zuen erakustaldia mingain aldetik, nolabait, egurra hau emateko, egurra hau justifikatzeko moduko izan zen, Hori etzen, eguneroko... Esan nion, atzo isildu ere egon zen, da nik esan nion, grupetan lumatu ingo haut. Eta, bueno, ez da etorri. Eta gezurrik ez? Gezurrik ez, hoi ba. Bihar, ez dakit iganden behakin jun beharko detenik edo, ez dakit gomendatzen dira zuen behakin juteaz, behak aseguratzea igual, hau ikuste badu, igual jata... Jata lurrera utzi. Bai. Egia esan, ni gaur bazkaltzen jandudan oi asko errea baino, luma gutxiago geratzen ari zaizkio. Bai ba, alaek. Egura jasotzen ari. Eta ez teun aipatu da, zer dago jokon. Eta nik guain pentsatzen jarri naizela, hasiera baten, esan genuen sagarrotegi bat, ba izan daiteke apustua egin, eski ez dakit apustua zehazki nola izango ez, zaila ikusten dut apustua dena egun baten itea. Egun baten edo goiz baten. Bueno, igual bai, ez? Bai, nik uste bai, ez. Usabalen... Dena goiz baten inezkero gero sagarrotegi polit bat. Bai, plana ederra izango zen. Bai. Nik uste baietz. Nik uste baietz, Usabalen, altura egin daiteke, arazori gabe, eta gero, trabesiak egiteko behar bada, noetan edo gokiago ikusten bada Usabalen baino, Usabalen ez dakit altura bajutan blokea besterik ez daudelako, hori 5 minutuan kotxe hartu eta muitzea dek. Muitu gintezke, bai. Eta gero bazkalira zuzenean, ze beste azpimarratzeko beste puntuetako bat, utzi, zorrak ere pilatuz, eta oraindik hainbat apustu, hainbat komunio, hainbat tropela, oraindik ere hor daudela. Kamaran izoztuta. Erori bertzaizkio, bai, bigarren ronda. Eta konsejo bezala hori esan behar diat, egun igualean egiteko bazkaria eta azteko bestela bazkari hori besteak bezalaxe leku eharren gehatuko dek. Bai, igual dauka bitea, martxoan estreinatu edo kuadriako eguna, gure kuadriako eguna, ez dakit, martxoak 20, gure kuadriako eguna izango. Martxoak 8. Eta, ez dakit, 8. Naiz, ez. Uste bastelena tokatzea. Martxoak 8 beste utziko dugu, besteen eguna da, eta grupeton ere ez dugu hori zapaldu nahi, beraz, kuadriako eguna ere denei tokia eginez grupetoko uniberso txipi hontan. Bai, hori da, denontzako autokia. Horiek. Eta orduan nik uste izango zela gokia, aukeratu egun bat, kuadriako eguna, eta ingo dugu apustua, eta gero sagarrotegia jongo bat, eta gero uste bai gute juarra ingo, eta bestelare bai. Eta hoin da, ez da bit, egun ederra gatuko litzake, gero grupetako saio askorako emango luke horreke bai, grabatu genezak eta bideo bat egin. Saltxa emango du, bai. Eta gainera hori, grupeton bertan ere, irudi highlightak nola esateko eman ditzazkegu, ez? Bai ba. Eta nik uste highlight... Ez eskalatzen bakarrik. Nik uste eskalatzen baino gehiago gero izango direla. Bai ba. Sagardotegiaren ostean hor... izango dek, kantua eta marrua. Ez, egia esan ura edan da gutxi ibili dira gabon hauetan, eta sagardotegian ere gutxi ibiliko dek, beraz, highlightak izango dira bai. Bai ba. Eta orduan, ni proposatzen dut hemen Txomini, hoixe egunen bertan ordaintza apustua, egunen bertan kitatzea apustua, eta bueno, behintzat bere fama txarra hori pixkat kentzen jutea. Ez da egin normala hau, baino... Mikel, fama ipatuta, Txomin
Txominek ezin izan du gaurkoan gure artean egon, konpromisoak medio, baina entzule fina da, eta hori aitortu behartzaio, eta ez du utxik egiten, eta iruzkina utzi digu. Hemen jende asko komendu zorra. Txomin berak jarri digu, bai. Neskarkin hariko ardun. Ez dakit, baina jende asko duela zorra. Hemendikan aprobetxatzen dut June zoriontzeko. Zoriona June pentsatzen. Bai, urte askoan. Entzuten nahiko zarela. Eta guaindikan gazotartan errezetan zainago, ez? Ze zaporez nik esaten dut, hemen, gaina itzein izan dugu gazotartataz, eta... Bai, luze eta zabal. Izan dugu janaz, bai. Ba, hobena, Txominen eskak egiten duen gazotartan, nik saborez probatueten honena. Eta behi da, gazotarta asko janitu dela, eta batez ere Nikolaseko erki dastatu dela, gehi egiten igual, eta Nikolaseko sekulako balorazioa jaso izan du. Baino honek bezalako saborerinik ez dut inoiz probatu ze. Gazta gusto asko zekan, eta nik gazta oso gaztazalea naiz, eta oso ona. Pikin bat igual lehorregia, baina igual da baita, ez dakit gure etxera iristerako eta bide nahi asekatu zara. Bai, egin berriare ez berba. Pixka gehi egin zula. Bai, egia esan, egiari zor ikaragarria zegoen, eta hori aitortu behartzaio Txomine, eta bereziki bere neskari bai. Txominek ezak gainongo meritoik. Bueno, Txominek ekarri egin zuen. Ekarri, hoxe. Este gutxi. Bueno, bai. Gero intzituen harrake. Ba, Mikel hori dio Txominek, hemen jende askok zeok zorrakin. Ez dakit ze zorretaz hariko den, jakintzak? Nik ez dakit, bai ba. Argituko digu iruzkinetan. Kontatu behar da. Hemen egiak... Hasiko da aurrena bere kontatzen, lehen esan duen bezala, bida. Azteko tropela inzalegea, munduak izenez grupeton, eta hemen ere, noski, denok gaude zorretan, zein gendun sistema bat non denok... Sistema eharra, Dena zorretan jartzeko. Bai, baina, bueno, normalean ez dait, 15 euroko zorra dugu denoke bai, ba, bueno, denboraldi guztia barne hartuta ez da gehiegi, baina gero Txomin gajoak du, gu denon zorra gehitutako zor bat, txura bera, bai. 35, Txikia ez. bat izango diren, eta ez du ordaindu orainik. Eta denboraldia bukatu zen, urrian. Gero, lehen urteko komunioko ere ez du pagatu, eta urtengo galtze bidean dijo, eta ez dakit, ordainduko didan, ze noski garaian izango naiz. Eta hor betiko lema ez, bai, oiaskoa jarriko dizuet, baina, oraindik kuadrillakoak, oiaskoa dastatu ere egin gabe, lumatu ere egin gabe, oraindik oiaskoa bizirik, Txominek oiaskoa kozinatzeko zai balin bagaude, oiaskoak zaharrez hilko zaizkigu. Jai hotxitak eta oiaskoak akabatu egingo dira. Gure zai. Ez, gajoa ez da oso abila sukalde munduan. Eta hortako nahiago dut igual, ezagit eske... Apustak egiterako araien ere ondo inberdian. Nik ustetu hain gontan, oain aipatzen egin apustu hau. Ondo ina da hola, ze momentuan sagarrotei ordentzea, ja ez da horrez dauka eskapatoriek. Gaina ja plana indago, ba bueno, sagarrotei batein, eta ja ez da. Alare hor, zerri horrek ere bilatuko du, seguru, ba, neskak lan egiten duen sarrotekin, eta igual ez du patuko edo... Zikimaioak, bai. Ba, bueno, hori pentsatuta, galduko duela. Hombre, baldago beste aukerari, ba. Ez da, katedrak oraingoz, favoritotzat du, Guain ingo balitz. Iruia Katedra nahi dikena esango dik. Eta gero gaina... Katedrak zehoze bazegik, Bai, hori ere egia da. Artekariak ere izango dira, eta hor dirua, hor baserria jokatuko dira. Edukizkero. Nahiko kasa pustazio txikiren bat... Bai, hori gainera, ba, bueno... Businessmanadek eta ire zaizazken atzen gatzen, eta bueno... Baten bat interesa izango du, hor diru pixka jarri eta ero bestean muitzeko eta apustak egin eta... Eta apostura joan ezin duenak ere, noski, hau apustu internazionala izan da, retabet eta kirolbet eta makina hauetan, seguruenik eskuragar izango da apustu historiko hau, Ez, egin dudarik, grupeto horren alde mugituko da, grupeto.
Eta zuzenan ikusteko aukeraia, ez dakituak ez COVID-a eta hori, ba, bueno. Bai. Baina usaleko rezepzioko atxe horrek ere ez dakituzten utziko gaitun denoi sartzen. Behar bada, Baina, bueno. behar bada wifi-a eskatu eta zuzenean live 2.0 bat. Adituak apustua komentatuz. Ez da txara baliatu dezakegu kanala handia, azkenen... Gure audientzia zabalari. Egunak joan egunak etorri jarraitzen duen euskerazko kanala gara gu, eta bueno, erabil dezakegu, baliatu dezakegu apustu retransmititzeko. Ni bintza seguru no irabaziko dutela, eta ez daukat inungo lotxarik. Igual txominek ez dakit atzera botako da, eta esango dizuet. Igual ez grabatu beto, ez dakit, lotxa ematen zidak, ez dakit. Mikelen hitzetan beraz ridikulo dator, ez dakit, 3 hilabeteren ostean, gauzak ez da nola aldatuko ere, baino egia esan, Mikele garbi ikusten dik. Zuek entzuleo ze deritzu, zu hemen komentarioak edo iruzkinak izan ditugu, apustuaren inguruan txominena hori bai, baina entzulea baditugu, eta zuei zer iruditzen zaizue, Mikelek bezain garbi ikusten alduzue, txominen petxua eta bizkarra ikusi eta bera jotzen alduzue favorito, zuek ere saigu, zuen pronostikoa eta zeinen alde jokatuko zenuten baserria. Ze Mikelek garbi dago bere alde egiten dik, honek defenditu erradik bere burua. Nik orentxe ikusten nola, nik txominen iruzkina ez dut ikusten hemen, baina nik ikusten hemen beste entzule bat, Xabi Santano. Bai, hori ere ikusi jat aspaldi, gaia aldatze aldera, orain arte apustuaren inguruan kontutan ibili gara, eta espero nuen, pentsatzen nuen, gero gaiz pixka bat aldatzen bagenun, iruzkina komentatzea, nik ere espero nuen iruzkina, bagenekien entzule fina zela, entzuten gintuela, baina orain artean... Entzute zigun, Bai, nik berak esan da behintzat, tarteka sartzen zen, eta gure txorak ere atentzio pixka bat jartzen zien, baina gaurkoan iruzkinarekin eta aktibo, honi ere eskatu behar dugu, ez dakit, arpidetuta egongo den, arpidetzeko. Egongote da. Pentsatzen dut, ez. Bai, honek manejatzen ditu teknologia herriak, ez da aurretik itzen genuen beste kafroiek, etzekitela nola... Hau millennialsadek, ez? Pribatu eta hori, bai, hau ja beste mende batekoa dek, bueno, ez, mende berreinekoa dek, baina ja beste eskola batekoa, orduan. Beste eskola batekoa. Bai, honek kolderio eta FIFA eta ederki manejatzen dizkik. Bai, egit kolderi ikusi zalean, ni bintza bai, nik denak ikusten dizkit. Ez dakit, baina... Nik uste dekari naukela. Kolderio ezpada honek ere ikusiko dik besteren bat, hau ez dekatzean geratzen. Bai, erantzun beharko diogu, horren aurretik txominek beste iruzkin utzi dugu, hau ikusten zaio ja, hemendik usaintzen dut bere belarrietatik irteten den kea, eta dio, gehiagiaidek izketan gure Mikel, hau berotzat hartuta. Nik txomin gonbidapena luzatzei zut, bigarren aldiz, eta atzore esan genuen, etortzeko nahi ezunen honea, eta zuri ere hitza emango izuela, baina ez dakit, izguztiak atzo esan zen ditun, Garmututu. Xilikontzea bulderrer, guain ere ezin izan dezu etorri edo ez dezu nahi izan, eta... Eta Mikel, ez dakit sarreran edo hasi garenean txomin barruan zen, behar bada bere omenez jarri duen kanta berriz pixka bat errepikatu beharko denuko, zer deritzon eta iruzkinetan usteko? Venga, emaiok. Astelena biharamun, ezinez lertzear nago, sabeleko... Ez da aztu ja, birritan pasa zaiola hau, eta birritan esan da, Mikelek ondo dakien bezala, ez zuela edango, eta ez zela juergan askorik ibiliko, zaindu egingo zela. Denbora luze batean, gogoratzeko. Eta, noski, hemen ari gara egur batean, baina, txominek badaki lagun handia izan da, hau brometan egiten diogula ez pixkat berotzeko eta apustuaren giro hori sortzeko, eta horren arira, ea apustu handi bat etortzen zaigun, noski joango gara berriak botatzen edo kontatzen zuei, nola dijoazten gauzak, Mikelek zeman mejoratu duen, lesioak, eskuetako minak, eta apustu handi bat ateratzen zaigun martxo inguru hortan. Ez egin dudarik, nik
Sekulako gogoak, eta... Urteko eventoa. Gaina bakit, txomin nolako kalentatuan, da azkenen, hau bintzat motibatuta hongo, sekulako berotu garrapatzen ditu eta, bueno, apustu zara denez, ondo. Eta nik ere motivazioa daukat, orduan, bai, aste gaina entrenatzen jun, eta parte emango dugu hemen ere, eta jungo jarraipena egiten, eta ere ja, martxoa gerturatzen da nenean, fetxa jarriko dugu, eta sekulako egun egingo dugu. Egia esan, eskusa ona bilatu duzue serio entrenatzeko, Bai, hoi ba. Nik ere hori nahi nun pixkat. Apustu honek, Bueno, alare, hasiak ginean ja pixka bat nahiko unibintzat aldetenetan eta asko ibiltzen, eta behare, bai, hasi da, trampa egiten, ja sekulako katuak erosi ditu. bai, hor katu aldetik motzet zabiltzate, Gaina ez dakit, katu inonak erosi zituen, gero... Ik ere bai, Beste batzuk... nik enizkian erosi, nahi amak erosi zizkian. Bueno, baina Nik hoi onartu inun da, bueno. katu aldetik ez zabiltzate motzez. Hor, material bat zeok. Inbertsioa egindek. Ja. Bai, txobinek etzekit zemuz inbertitu diken gajoak. Baina, bueno, agure artean geratzen da. Apustu honek, zaldua eta zure tokaioen Gabirondo segalariaren apustua txiki utziko dik, behar bada? Bai, hauekin duela apustua, azkenen intzuten. Bai, itxi zuten, ez dakit, noizko egia esan, hauek ere denbora utziko zuten bere buruan horiek, entrenatzeko. Itzeiten haitu gara pixkatontaz. Bueno, hauetaz baino gehiago, gero harrian apustu itzeiten haitu gara bazkarin gaurkon. Nola azuk, bueno, guiok itzeiten una aurrekon eta erokeri hartaz itzeiten honga pixkat, ez dakit nik. Hoi egingo duen, baino... Apustua badiagu Euskal Herrian. Kalendarioa betetzen ari zaigu. Bai, modalidade berritan gaina, eskalatzaileei diez esan apustu egin deura, esango dute, ja, hau ez da eskalada... Tiruzaleak... Beti izaten da. Bai, baina, bueno, Ematen du... gero apustu egunean, txak, behar bada ikustera hortxe. Aber ze saltza dagoen ikustera hortxe. Anetar honi bintzat, gukin ibilian honi gustau zaio, ideia eta... Bai, plan ederra. Eta apustuaren gai honekin segiz, misterra ere gaurkoan entzule dugu, mikroan den beste aldean ez zaigu jarri, baina entzule fina dugu hau ere, eta honek ere apustuetan esperientzia ez dagi, baina apustu giroan asko ibilitakoa, Giraldoko zulo beltzean eta abar, eta honek ere esaten du katedraren aldeko iritzia du entzat, apustuek Txomine 170 eta Mikeli 130 irabazteko aukerak ematen dizkie. Mikel, oso beran jartzen zaituzte, Favorez. Nik ez ez kritikarik egingo, baina ja berotzen hasitan hau. Eta misterak esan behar, nik ez dekala puta ideaik. Aurreko batean ere esan zuen, Oain urte batzuk ez da, ja igual 6 urte izango dira, gehiago igual. Nola leitzaranea junginan gu udara batean, kuarriako batzuk eta esatezen, hau ez dakiritsiko eta ez dakize, eta azkenean erraz aiatu nintzen. Baina esan zuen, neregan ez zu fede handirik, misterrak, ez zakit. Edo berotzen ari zaigu, behar bada gaur podcastaren bukaeran Txomin berotu beharrean, zuzeu berotuena? Misterrak ere hemen sartu dik, egur pixka bat, ez. Txomin ez asko esaten, baina nik ere asko zede harregia. Ate bi poxpolo. Baina gustatzen zaitu laitzea, eta jendea kontran eukitzeare, bai. Motibagarria. Gainera, katedrak presioa Txomini jartzen dio. Bat isildu beharren, bi isildu behar ditut. Bai, eta jende asko behar bada, aitortzen digu misterrak, ikusiko degula hemendik 3 hilabetera gauzak nola aldetzen diren, baina gaurko egunez pixu nahiko handia, nire iritziz ere Txominen alde jartzen digonek. Bai. Bai. Bueno, ez da egit. Igual ja txoko kafariak mozten hasi behar naiz, ja... Bai, ja... Dietan, regimenen, esaten den zela, apustu giroan regimen hitzak gehiago ere oliko da, dieta baino. Bai. Bueno, ez egin nibintza eta faria ja pixka sutan neukan, piparra batzuk eta egiten nahi nintzen. Berdura, bakizu. Bai, berdura, kirolariaren egunerokoa ez. Bai, baina bueno, ez pentsa piparrak utxi janengo dituenik. Ez, baina... Gaur sobratu da pixkat eta... Baina, gure
gure lagun eta kolaboratzailea den Aitor Fitek esaten digun bezala, ba, piparrak jin badira, aragia jan, eta hoera tripa beteta ederki asko. Ekilibratuta. Bai, ba. Eta hau esan da, nik Xabi Santana irantzun nahiko nioke. Bai, apustuarekin... Ja, azkenengo ordu laurdentxoa edo... Apustuarekin itxi dezakegu eta izpide edo mingainean erreal hartu. Xabi Santanok hori zalantza hori zuen, 31ko derbirako favoritoa zein dugun. Badakizue, Errealak eta Atletikek Liga Txapelketako partidua izango dutela urtearen azken egun hortan. Eta honek, esaten den bezala, kada loko kon su tema, honek futboladik gustoko eta galdera hau luzatu digu, Mikel. Iruditzen zaik? Hemen Zaila? ematen ez dakit ausartzen nahi zen, baino Erreala ikusteet gainbera natorrela. Asko jetxita. Alare, nik joko aldetik ez gaizki ikusten egia esan. Nik ere ez? Eta jendea daukan pesimismo hori nahi ez ziate kontagiatu hendik. Ni bintzat positibo nahi zeralakin, baino olako partida honditan ja hoi beste gauza, ez da zein ari den hobetoran jokatzen edo esango nuke. Bat irazizuela lehen urten bi utxeko hori, eta merezi ere gutxi. Bai, lehen urteko hori behar bada, baina beste guztietan Reala nagusi. Lehen urteko hortan sekulako pasara mantzen. Bai, hori bai. Ni batzen naiz alpetan negola eta lehen partida edo bigar nahi zantzela eta. Han egin gintuzten lehoiek. Oso gaizki. Iarramendi lesionatu zen egun ura. Baina bestela... Inflexio puntua behar bada. Iarramendi ospitala aldera bialdu, ez dakit 3. urtez jarraian, eta Erreala pixkanako gura gaterri zitzaigun. Bai. Eta gaur arte. Bai. Ez diegu inorri lesionatzeriko pa, baina ez noski ez zigun ekarri. Ba, bueno, hau esan da, pixkatola ipaduta, ba, Atletik ez dela inoiz eskartatu behar olako importantziako partida baten. Baina alarenik ikusita taldea asko zer esan dugu daukala Errealak, hobeto jokatzen ari dela, naiz eta hau ez izan derbi bat erabakitzeko punturik erabaki horrena, baina, bueno, bere importantzia badu, noski. Eta orduan ez da, nik Errealari euneko 60 emango nioke, 60-40 bat. Hala ere, berrogeita behar nahiko paretsu, baina Errealan alde pixkat. Zuk aipatu bezala, nik Reala jokuarekin ikusten dut, behar bada, ba, demoraldi hasierako tistira hori galdu du, ba, fisikoki ere apur bat bera egin dutelako jokalari batzuek, eta partiduen karga ere nabari dutelako hanketan, baina alde hartatik Realak ba, azken ratxa hau edukitzeak, hau askorik kezkatzen, ba, joku hori zuk esan bezala mantentzen dutelako, ba, jokua edo aukerak proposatzen dituzte, aukerak sortzen dituzte, eta behar bada, ba, ate aurrean ez dabiltza fin, atzean ere despisteren batzuk baitartean, eta horregatik, ba, puntuak pilatzea kostatzen ari zaie. Baina nik uste, joku honekin jarraitu ezkero puntuak berriz ere pixkanaka etorriko direla, eta alde hortatik ikusten dut, Errealtzaleok konfiantza gutxi xamar, segituan galdu dugula fede hori, eta naiz eta Erreala ondo ikusi, ba hori, 3 puntuak pilatzen ez ditugunez, jendea neiko ezkor, eta alde hortatik zu ere normalean positiboa izaten zara Errealarekin, ni berriz ba, askotan kontrakoa, eta horregatik harritu nauzuk esatea, ba, portzentajeak ematea kostatzen zait, eta partiu zaila izango da, eta zurekin batera, ba, Errealeko zale asko ez, konfiantza hori galduta bezala. Bai, hori egia, eta nik ere pixka bat galduta daukat, ez jendea galtzen ari den bezen beste, ez dut uste, zeniko hain ere Erreala Championsen zelkatzen ikusten dut, ez liga irabazten noski, baina lehenengo lauetan nik oendik ere Erreala ikusten dut, nik ere bai. Zotze interesgarria egin dezakela iruditzen zait, naiz eta ni ez izan ba, Europa, barrautz guztiak Europaren saskian jartzaren aldeko, baina, bueno, ja apustu egin zen, ba, liga hortxe galdu genuen, bueno, piskat hor ja lehenengo bagoietik deskolgatu ginen, eta ja bigarren bagoi baten gaude, eta, bueno, ba, jake Europan aldeintzara apustu, Europak ere guen piskat ilusio piskat piztuko du. Eta nik alde hortatik ez dakit, piskat galduet igual positibismo hori, baina ez gehiagin. Nik oindika errela, ba, ikusten dut, ez dakit, kopan zoze interesgarria egiten, edo superkopan kampana ematen, ez dakit.
Ligan ere ikusi dezaket laugarren, eta Europa Ligan Uniteden kontra zemuz aritzen du, baina badaukat fedea. Nik uste, Gauza, eske, olako partidoetarako olako parti handietarako gauzak asko berdintze direla. Naiz eta joko bat izan. bai, ikusi dugu Europan zeharrez, Errealak partidua joan partida etorri, partiduak dominatu izan ditu, aukerak sortu eta joku aldetik aurkaria ia jan, baino gero puntuak edo garaipenak eskuratzeko orduan komeriak, eta zuk esan bezala deabru gorriak izango ditugu aurkari taldekako horretan bigarren postuan salkatu ostean, eta bai, Errealak askoz ere joku gehiago izango du, baina besteak izen ikaragarria dituzte, ikaragarrizko plantilla, eta talde irabazlea, Erreala baino gehiago bentza, bai, talde handi bada, eta nik uste koska importantea, bai Europan, gero zuk esan bezala Superkopan eta Kopan ere partidu garrantzitsuak izango dira, eta ez da dena jokua izango, baina nik badiat fedea denboraldi hontan Errealarengan, nik uste orain arteko boladarekin gaizki xamarroituta egon garela, iruditzen zitzaigun liga irabaziko genuela, eta hori pixka bat, burbuja hori pixka bat ustu denean, denak ia ematen du bigarren mailara goazela eta hemen gauzak aldatu behar direla, baina iruditzen zait, joku aldetik behintzat nagusi dela, ia partidu guztietan, eta adibidez, golak laguntzen badiote, deabru gorriak ere jan egin behar dizkia gola. Bai, nik azkenen bola txarra eski. Emaitza aldetik bola txarra noski, baina joko aldetik ez zait bola txarra iritzen. Ez, bolada esaten nuen, joku bolada on hau ez, neko gaizki ohituta, eta denboraldi hasieran izan zuen bolada, izan zen, jokuarekin batera, garaipenak, golak eta ikararrizko maila, eta beraz, nik uste horrekin gaizki xamarroituta etorri garela amendu ontara, eta jaitxiera ontara. Bai, hori, ja. Baina nik ez duzela, fedea baukat, Oain ez ziteu, ez dut emango favorito Uniteden kontrarako, baina egia esan hauek ere ez da biltza, bueno, oain ja pixka ligan. Bai, buelta hartu dute, iruditzen zait. Bueno, hauek ere Boxing Day eta hauetan dauzkate. Misterrak, Mikel, Misterrak, bihotza erdibituta izango du, hau ez aldu deabru gorrien aldekoa? Ez? Misterra ez da errealzalea ez da erotuta. Errealzalea ez dugu? Ene. Izea. Ikin ez ez ikusi, errealaren alde. Beraz Manchestergoen alde? Noski. Bai, Ikusi aldek Misterra errealeko kamisetakin. Gutxi. Unitedekoakin askotan. Askotan, hori bai. Ruth Balnistelroi atzean hartu eta gainera. Bai, lateral derecho. Bai. Pare, hiltzen zen. Hor esaten da ez, el que vale. El que no lateral. Bueno, Misterranen kasuan hori talentua zelako. Ezkerregal hortan ikaragarrizko puñala. Bai. Fizikoki ez da igual oso dotatua, baino talentu hori ja ez da normala. Biankekin ez ezkerra bakarrik. Ezkerra magikoa du, baino... Ja, David Zurutuzaren parean bidiestroa. Bidiestroa, horiek. Magia handia. Mikelek, pronostikoa bota digu, derbiaren arira, 160, zuei entzulioi zer iruditzen zaizue, Erreala favorito, Atletik etxean jokatuta puntuak eskuratzeko favorito ikusten duzue, nik ere nahiko irikia ikusten dut, Atletik ez du ostiari jokatzen, eta nik uste luzaroan horrela jarraitu dezakela dituen jokalariakin, baina hauek karakter hori badute, talde nola esateko irazlea badira, eta ezertara jokatu gabe, hortxe daude, taularen erdialdean, puntuak pilatzen dituzte, eta naizta garitan hor kinkalarian egon, hauek zulotik atera dira behintzat, eta 30 beraz, ni ere Mikelekin Errealaren aldeko autua behar bada, baina partidu borrokatua izango dela eritzen zait. Lehoitxo hosti jauek gerra emango digutela. Atletikeko da nik uste zona de konfort batean sartuta daudela, eta garitan hori dela salbatzen matchball asko, zebeti bai etxea joatekoten, eta kasualidad ez irabazin du, naiz eta gaizki jolastu irabazin du. Garitano hau ere... Eta ez dago inungo aldaketarik, joku txarrekin jarraitzen dute, naiz eta
taulan ez egon bera aldean, egon erdi aldean, baina bueno, segitzeko horrela, iritsiko zaieta. Garitano hau ere funambulista xamarra dugu, ematen duenean gauzak oker dioazkiola eta galdu ezkero badoala, hortxe ateratzen dizki 3 puntuak. Honek katua zela 7 bizitza dizkik, eta segi dezela, Luzaroan, joku honekin. Bai, segitzeko, iritsiko zaio buelta. Hola, joku horrekin ez dira oso urrutira iritsiko. Eta imaginatu orain igual, bere joko mailaz gaindiko puntua dituzte garbi, eta orain noski igual hori bai, baino igual gero 5 bat, 6 bat partido erreskadan galtzen dituzte, eta ez dute punturi pilatzen, eta beko zona hortan sartzen dira. Eta hori azin entrenadore aldatu 20. jornadan, 22. Bai. Eta berezikin nire ustez behintzat, arazoa jokalarietan egonda ez, hor, donde no hay mata, no hay patata, jokalaria ikusten ditugu nor jokatzen duen, Sanzet, eta, bueno, ez dakit, azken urtetan atletikek izan duen talderik eskaxenetarikoa nik uste, eta ez da munduko entrenatzailerik gobenak ere buelta emateko kosta bertzaio plantilla horrekin nik uste. Williamsen anaia, pentsa. Bai, Berenguer funtzionatzen ari da tala, baina hala ere hor aurrean falta zaio polbora pixkat, eta Williamsek eitze bate gustatzen, Raúl García estabil aurten, jazakate auriz, hortaz, pixkat aritu zen, el Búfalo. Baina... Hau ere ez da... Bufaka aritu zen, baina ja utzi digonek, indarra galdudik. Kampaina bezala. Urrutira iritsiko zarenik ez da Europako jokalari bat. Eta gu bitartean, Alboko probintzian beriz, David Silva eta mundu mailako jokalariakin gabiltza. Gaur goizean aipatzen genuen, Martintxo Odegar denboraldi bukaeran Aperri eta Olabe dueto mortala, agian Martintxo berriz ere ekartzen saiatu litezkela? Bai, gero, Bilbotik etorriko dira kritikake kanpotarrak fitxatzen orain ere. Segi dezatela, kritikatzen. Bai, segi dezatela, nahi berdin, nungo dien. Eta bitartean, behar bada Juri eta Inigo Martinez azkazala jaten? Juri ondari da, baina... Bai, ondo ari dira, baina hori ba. Eta diru gehiago behar bada irazten, baina erreala orain ez dakit, ekonomikoki atletik bezain ondo, edo paretxu ikusiko nukenik, Aperri baiek hemen diru poltsa galanta egindik. Bai, baina atletikeko hauek diru asko aukate, Bilbaino hauek. Ez dute gastatzen gaina, ezin dute. Zer badute diruak, bai. Hori hortan ez dakit nola hona asunta, baina erreala oso ondo ikusten da, gaina justu atzo, edo eran egun ez dakit, Olabe eta Imanol berritu zituzten, Imanol 23 arte, Olabe 24 arte, oso ondo, nahi proiektua guztia ez aixi insten dut. Bai, Imanolen... Hortaz posten naiz. Imanolen... Ez, hori aipatu behar nizun, pixka bat entrenatzaile kaseroa zela edo ez zela lehen mailako maila duen entrenatzaile bat, edo, bai, nola baita esateko etxeko gizona bezala iruditzen zitzaizura, eta pixka bat aldatu zaizu irutzi hori. Bai, eski ez da etxekoa izate utxagatik da, interino sartzen dian entrenatzaile horiek, bai, izaten dute pixka defektua eta hori, eta ondo funtzionatzen dute hasieran, nola, oin izen aztuta, no? Baina Valentziako mitikoa Bororen kasua beti funtzionatzen zuen hasieran, baina enukenik hori jarriko Valentzian 3 urterako entrenatzaile bezala. Eta berdina pentsatzen nuen banik Imanolekin antzeko zerbait, beti Eusebio joan zenean behatorri zen, eta, taldeak ondoran zen, baina azkenean gero Garitano ekarri zen, eta gero berriz ere beak Garitano hau bai lehenago bota zutela, turroia ere beretxean jarri berri izan zuen, eta Imanoleten bara izan zuen, eta horre ere berriz ere funtzionatu zen. Baina ni alare ez negoen... Esceptiko xamar. Bai, estetiko xamar negoen zen, oski. Beti zen, tempora erdian hartu, eta ez dakit, oraindik eneon seguru ze jolasteko modu izango zuen Errealak Imanolekin, da orduan. Ez dakit, eneon oso seguru, baino... Bai, nik uste, zuk esan bezala,
zuk esan bezala interinoien efektu hori aspaldi pasea duela Imanolek, eta ikusi da Realak jokatu egiten duela. Gainera, askotan pixkat bentajista iruditzen zaigun jarrera hori badauka ez, koloreak sentitzekoa, eskudoa, musukatzekoa, eta horrek azkenean afizioa irabazten du, eta gero naizta jokuak edo emaitzek ez lagundu, horrelako jarrera izan da afizioa beti ere permisiboago azaltzen da, eta nik uste proiektu polita dela, eta nik bai Olabe eta bai Imanol ondo renovatutakoak iruditzen zaizkit. Gainera ez dut ikusten Imanol beste talde batean. Zakit, nun jarri behar dizu? Bere saltzeko diskursoa hori koloreak eta eskudua sentitzea izanik, nun jarri behar dizu? Ez, orain bintzat, epemotxanik bintzat, errealez aparte ez dut ikusten. Lotua du 3 urtetarako errealen, eta hemen egingo dik, eta gero bere figura ere importantzia irabazten juta da, igual ikusiko du beste tokiren batean, baina gaur harkoz, ez nik ez dut errealaz kanpo beste inungo tokian ikusten. Eta esan da, ez dakit, errealare ekarri gu mai gainera, entzuleak eskatuta, dagoeneko ordu bete borobil bat osatu dugu, gaurkoan apustua eta bukaera aldean erreala izpide izan da, ez dakit, Mikel, zeo zer geratu zaizun tinteroan, esateko gogoz geratu zaren? Ez, nik gaurko bintzat ordutxoa indeu, nahi ere... Gosea egin zaigu. Gose pixkat intzait. Piparrak pasatzea ere etzaigu komeni. Hori sekartzen du, gero hori piparrena bestea, eta usai ere etortzen ze pixkana, eta igual usteko garai eritxiko da. Bihar ez dakit, sai horik egingo dugun, ez dut uste komentatzeko gauza hundia irik egongo dinik, eta igandan egin beharko dugu, ez? Edo ez dakit? Bai, ez dakit, bihar bestela jakintzazu, gai filosofikoren bat burura etorri ezkero, eta entzulek beste gaien bat gogotsu eskatu ezkero, badakigu hauek gogotsu azaltzen direla eta eskaera ugari uzten dizkibuela, egingo genuke saioa, edo tartea bilatuko genuke, baina bestela inungo arazori gabe, kirol ekitaldiak eta gainerakoak aipatzeko igandean bilduko ginateke berriz ere. Alde hortatik, bai bihar edo bai igandean, zuekin izango gara berriz ere, beraz, aste honetan ere 2 saiotxo. Eskerrik asko, Mikel, gaurkoan ere, hemen txegotegatik, al pie del cañón, esaten den bezala. Ala ongo beste egunetan, eskerrik asko zuri ere, eta ondo segi. Eta kanta honekin gure kuadrillako joergistarekin gogoratuz, gaurkoan egur pixka bat eman dugu, eta barkatu alde hortatik, beti ere intentzio onenarekin, eta zuei entzuleo ere, 1000 esker gaurkoan hemen izategatik, eta bihar edo etzira arte.